Euskal presoen eskubideen alde jarduten duen herrira mugimenduaren aurka burutzen ari den polizia operazioaren inguruan honako hau adierazi nahi dugu. Lehenik eta behin, gure besarkadarik estuena eta elkartasun osoa atxiloturiko 18 lagunei. Errespetuaren aldeko Euskal Jendartearen gehiengo zabalaren aldarrikapena kaletik ateratzeko saiakera bat da polizia operazio hau. Euskal presoei dagozkien eskubideen aldarriak kriminalizatu eta desagerrarazi nahi du Estatu Espainiarrak. Presoen auzia erabiltzen du Estatu Espainiarrak konponbide prozesua blokeatu eta zapuzteko. Bakearen aurka erabiltzen du Estatu Espainiarrak Euskal presoei ezartzen dien espetxe politika kriminala. Euskal Herria osoaren aurkako operazio bat da hau, konponbide eta bakearen aurkakoa. Beraz, gaur pairatzen ari garen polizia operazio honek herri bezalako erantzun zabal bezain irmo bat behar du. Horrela bada, bi gehi nagusi luzatu nahi ditugu gaurkoan. Batetik, deituko diren mobilizazio eta ekimen guztietan masiboki parte hartzeko deia luzatzen dugu. Bestetik, presoen eskubideen aldeko aldarrikapena kaletik atera eta kriminalizatu nahi duten honetan, bete ditzagun Euskal Herriko kaleak, gure etxetako balkoiak eta txoko guztiak, Euskal preso eta ieslariak etxera, lehenun txartel eta banderorekin. Txantxaz txantxa, Euskal presoen eskubideen aldeko itxasoa osatu dezagun. Bueno, aste osoan zehar mobilizazioak burutuko ditugu Donostin, baina, bueno, printzipioz, biharko deialdia luzatzen dizugu atxaldeko 7:30 hartzaionean azaltzeko kontzentrazio bat burutuko dugu. Bueno, mi esker guztioi, animo!